Egun on guztioi. Goize azaroak hogeita lau, neiko presko, baino benetan egun importantia da, bene benetan. Gaur hemen ikiko ditugun albisteak ez dira ezer moduzkuak eta berrehun eta berrogeita hamar urte ospakizun ja luxe honetan, luxetzen ari gera, Ezke, badak izute, mila an de irurogeita lauan sortu zala, paskonga da, eta lehengo bilkurak bergaran gero intzirala mila ezazpirun de bostean. Eta tradizioak beti, ba, urte betekoa, bi urtean, bi urtekoa bi du, eta berreun eta berreun eta, eta urteko ospakizuna, ba, bi urtetan ari gara Eta, bueno, motor ba bezala izan da, eta indartu ingaitu, eta hola jarraituko dugu. Egunon ba guztioi, Gipuzkoako diputatu nagusia, Markel Olano, diputatu guztiok, askoitiko eta azpeitiko alkateak, agintariak, Euskal Herriko adizkiden elkarteko nirekideak, eta etorri zeharriten lagun guztioi. Benetan gaur egun handia da etxe honentzako, Xavier Muniberen etxea. Gaur Gipuzkoak berriro ere goraipatzen duelako berak egin zuen lan guztia gure herriaren alde. obeto y Sirelako, Gara, y Ahora precisamente estamos celebrando los 250 años de uno de los hitos más importantes sucedidos en la historia de Guipúzcoa. Un proyecto de gran calado que se gestará en su seno para la creación de una sociedad con el fin de regenerar. Euskal Herria en 1764, consecuencia de la actividad de las juntas académicas de Azcoitia, donde participaban los miembros más reformadores de las familias notables de Guipúzcoa. Todos ellos, conocedores de la evolución que se estaba produciendo en Europa entera, actuaban de forma contundente en los órganos de gobierno municipal y provincial. Es Sirén Garayonénac, es Aqueré. Euskal Herriko mutil gazteaiek haiek beste herri bat amestu zuten. Inguru txiki hauetan ezi, ikastetzen nagusietan ikasi, eta mundua ezagutzeko aukere izan zuten. Ondoren, hogei urte inguruko gazte hauek, etxera etorri eta beren herria aurrera ateratzeko konpromisua hartu zuten. Bai, aldunak ziren, baina bere ingurunein mobilistan, hau egitea ez itzaien batera erreza izan. Bai, etxe honetan intzeusti jauregian hasi ziren biltzen garai hartako zaldunak, gero aita islak askoitiko zalduntxoak izendatuko zituenak. Tertulia sonatuak, oraingo barne gogoetak edo ausnarketaren antzekoak. Baina oso gaurko modukoak, Europako mentalitate aurrekoien ardatzetan funtsatutakoak. Metodo batekin, eta herriarekin eta bere etorkizunarekin lotutakoak. Benetako mundu aldakorrean bizi izan ziren. Herri nortasunak finkatzen ari zen gizartean eta ekonomi berri bat bila zebien Europan. Asi, por primera vez en la historia de Euskal Herria, se creará un plan de actuación política y económica supraterritorial, más allá de las provincias. Se apelará ahora a un trabajo común entre todos los vascos, con la misión de estrechar sus seculares vínculos y avanzar desde su foralidad en el desarrollo económico y social del conjunto. El año 1764 fue un año decisivo, donde se dieron cita actos tan diversos como la celebración de las juntas generales en julio en Azcoitia, una importante circunstancia que aprovechará el conde para ensayar con algunos de los junteros asistentes, una ópera cómica que escribió en euskera y castellano con el título de El borracho burlado, Moscorra, Poarregari, Aspetian, Lengua Estanisantegu, Vergara, Diputación, Investeto Quitán, La Esterre, Madrid, Lenisabón de UNA, que es la primera ópera de este género en nuestro idioma, y la concibió pensando en representarla en el marco de unas especiales fiestas programadas en Vergara en honor a San Martín de Aguirre para el mes de septiembre. No cabe duda de que esta ocasión le brindó otra posibilidad de compartir sus reflexiones sobre la viabilidad de la sociedad. Así, a partir de estas reuniones y sobre todo a las que se producirán en estas fiestas de Vergara, donde asistirán otros caballeros procedentes del resto de los territorios históricos, se comenzará a perfilar la idea de una entidad que comprenda a las tres provincias, con el espíritu del Irurakbat, lema de la futura sociedad a lo que luego se añadirá el lano narí de cualidad. Finalmente el 24 de diciembre, aprovechando la celebración del enlace matrimonial de José María de Aguirre Marqués de Montermoso, con su prima Javiera del Corral de la Casa Valda de Azcoitia Peña Florida congregará a la mayoría de aquellos compañeros en esta casa de Inchausti. Aquí se comprometerán con el proyecto que les será presentado por el anfitrión y darán inicio oficial a la vida de la sociedad vascongada, aprobando sus primeros estatutos. Luego, no, luego los veremos. Se ponía de esta forma en marcha su ideario, con aspectos tan actuales como la educación integral y promoción de las personas, para llegar a introducir reformas en la estructuración política, económica y social de nuestro país. Vélenle en el buruá, es sí científico humanismo berribat. Euskal Herrian zabaltzea eta bere kultura lege eta hizkuntza sustatze izan zen. Askorentzat ametsutza eta eguneroko gora berak zuzentzen ez zituena. Baina benen proiektua ezen izan une batekoa. Etorkizunerako baizik. Hau da bazkongadaren historia. Aita ramendi Zarako Joanes Etxeberri, Xavier Munibe, Manuel Ignacio Altune Portu, Joakin Egia, Martina Arizaga, Elu Jartarrak, Korraldarrak, Mogeltarrak, eta hainbeste urtetan beste izen ugari tartean daudelarik. Musikoak, artistak, idazleak, historiagileak, zientzilariak, irakaskleak, edota abokatuak, medikoak, eta bere bizi luzean orditugu kimu berriak. Santelmo Museoa, Akuariuma, Arantzadi Elkartea, Euskal Zuzunbidearen Akademia eta Abar Luze bat. Dena Euskal Herrian eta bere kulturan murgilduak eta munduaren garai garaiko erantzunak ematen saiatu den elkartea osatu dutenak. Ordutik gaur arte une historiko asko igaro dira. Frantziako iraultza, giza eskubideak, konbentzioko gerra, independentziako gerra, gero karlistaldiak, Amerikatako independentziak, Eusko Pizkundea, gaurko alderdi politiko eta sindikatu guztien zorrera, eta hemen gaude. Ez da, ez da txiki, hemen gaude. Lehena gogoratuz, oraina landuz eta geroa sustraituz. Eta gure ekintza guztien gainetik, gure giza baloreak ipiniz. Herriaren adizkiedak gara, berarekin arduratutakoak, Peña Floridak esan zuen bezala, ez etxi nere adizkideok. Maitatu zuen aberria, maitatu elkarren ganako zuen gloria, maitatu gizona eta azken batean izan zaitezte herriaren eta gizari osoaren lagunduinak. Hauek era gaurkok zalduntzuak. Herrian oinarritutako pertsunak eta herriari buruzko kompromiso zutsua dugunak. Izatez ezberdinak baina askatasunean eta giza baloretan sustraitutakoak. Euskal Herrian rotuta dugu gurua eta bihotza, eta mundura zabalduta ditugu gure bezoak. Berreun eta berroita amarrurte pasa dira, eta gaur Euskal Herriko kultur eta ekonomi erakunde zaharrena denau, Araban, Bizkaian, Kipuzkoan, Madrilgo gortean eta Mexikon zail eta orden, ordezkariak ditu. Euskal Herriaren etorkizuna eta garapena lortzeko, eta gu guztion batasunaren alde. Orain dela berreun eta berrogeita marrote, provintzia konzeptua gaindituta, hemen eman ziren lehen urratsak Euskaldun guztiak bateratzeko proiektuari ekiteko, eta herri honen berrikuntzarako, jarrai, eta herri honen berrikuntzarako. Jarraitu dezagun ba guztiok bide hauetatik. Eskerrik asko diputatu nagusi, diputatu guztiok, lagun guztiok, gaurko ospakizun honegatik. Eskerrik asko, Markel. Eguno guztioi, askoitiko eta azuitiko alkateak, e, torretzareten guztioi diputatu jaun handereak, eta gainetzeko laguno, baskungo kideak, biztan da baita ere, e, gaurko eguna guretzako berezia da, baskungo ez, Euskal Herriko lagunen elkartearen ere importantea da, Baiz zuzen ere gaur bertan hemen ospatu, ospatu dugulako e, kontseilua. E, Uste dut, asteko ba, lurraldean, zenbait herritan da e, tokatzen denean edo ba, garrantzitsua izan leiteken egunetan eta ba, e, diputaziotik, ez, gipuzkoako plazatik irten eta herritan e, ba, ospatzeko dinamika horrekin asteko agarela eta gaurkoa izango litzateke lehenengo eguna eta guretzako ba, garrantzi berezia dauka nik esango nuke guk ezin dugula gaur egungo Euskal Herria ulertu, ez balin badugu ulertzen Euskal Herriko ilustrazioa, ez? Emezortzi garren mendea. Emezortzi garren mende horretan, ba, nik esango nuke mundu osoak, batipat Europak, eman zuen jauzi oso importantea, balioetan, eta gero baita ere eman zuen jauzi teknologiko oso importante bat. Teknologia horrek eraldatu zuen gure realitatea eta gure gizartea. Eta gure txikitasun horretan, ba, elkarte batek egin zuen protagonismo nagusia, eta da, justu hemen, inguru honetan, lantzen joan zen e, Euskal Herriko e, elkartea baskonga da. E, Garai hartan, eman ziren urratsak ez ziren bakarrik izan joan bako sonde esaten zuen bezala, e, bueno, ba, ezagutzaren eta teknologiaren ikuspegitik oso garrantzitsuak eman baziren ere, baizik barion ikuspegitik eta baita ere herriaren egitu, egituraketaren ikuspegitik. Ja, provintzien, lurraldeen ikuspegitik ja, e, arratago joan eta Euskal Lurralde guztien arteko kolaborazio eta alkarlanak emantzion dimensio bat, baita ere, eta emantzion masa kritiko bat, ba egin behar ziren erronka eta postu guztiei behar da bezala altzeko. Guk gaurkoan, ba, dibutago kontxelua hemen ospatziarekin batera, beste urrat bat egingo dugu. Ia izan zan, mirari txiki bat, iaz gertatu zena, justu da berro eta marrurte ospatu zituenean baskongadak, ba, gure eskutara, eta justu izan zen, ba, foru aldundeko kultura, kultura zuzendaritzara, etorri zen, arri bitxi bat. Eta hori izan zen, baskongadaren, e, lehenengo amarr urtetako akten liburua, e, liburu originala bakarra, eta hori gure e, zerbitzuetara eskainia izan zen, eta azterketa lan serio bat egin ondoren, kultura zuzendaritzak, azterketa serio bat egin ondoren, baskongadarekin, Ba, bere egiaztatze lanak egin ondoren, bazkenean ba erosi, erosi egintzan, e, erabaki izan erostea eta beraz e, Gipuzkoarrok eta foru aldundiak Gipuzkoarron e, izenean ba bere ondare bezala dauka eta gaur ekarri egin dugu. E, nik uste du gaur e, argitaramaten dugula liburu hau, liburu e, bueno esangoen duke bakarra eta gure ustez bentzet sinifikazio simbolikoa handia duena, baina baita ere ikerketarako ere ba elementu oso garrantzitsu bat. Orduan guk gaur ekarri dugu liburua eta eskaini egingo diogu Euskal Herriko e, elkarteari e, ba baita ere gure Tolosako artxibategian egongo dela ba Gipuzkoar guztiek e, ikus dezaten eta eta azter dezaten e, baina dezen kasutan e, biztan bistan dago horrelako garrantzia duen liburu batek e, bere e, babesa behar duela eta e, artxibategian e, izango da baina dezen kasutan Gipuzkoar guztiek ikusteko eta aztertzeko gai izango da Hortik aurrean ni besterik ez, ba igual gaurkoan hori eingo dugu pizkat, ez? E, irudikatu e, eskaintzen dizu gola liburu hori, nek ez nola inbardu guztik edo nola inbardu nola inbardan, ez? Igual, <laughs> igual bai, ez? Eta eta hortik aurrera, ba nere partetik beintzat gero e, Jose Telleriak eingo duena da horren inguruko azalpen bat eman. Ni bakarrik esan bukatzeko, ba, berreunda berrogeita mar urte pasa ondoren, oraindik ere zarra berri, ez? Oraindik ere apustu berrietan e, eta berdinetan gaudela. Oraindik ere zientziaren eta teknologiaren aldeko apustu bat egin barra daukagula, oraindik ere ilustrazioaren beharra daukagula, ba, joan dan, e, azkeneko astepare bat honetan, Parisen ikusi ditugun guzti horiek, adirazten digute balioen inguruan, jauzi bat egin barra oraindik ere mundu guztia, ilustrazio bat behar dela, tolerantzia bezalako balioak, elkarren arteko errespetu bat, askatasunen aldeko e, apostu bat egin behar daukagula, oraindik ere, garai hartan egin bezala, eta biztan da, eta igual utzuko egin filosofo bezala nire, nire irakurreta txikia egiten, oraindik ere, egin behar daukagula autonomiaren aldeko apustu bat. Kantek, bere momentuan emezortzigarren mendean inguruan, egiten zuen apustua, ez? Autonomia, absolutismoaren eta erligioen e, ba, gandik, gizakiak, pertsonak, bere autonomia eta bere askatasuna landu barra okala. Hora indik ere, hausunarketa hori nik uste dut oso, oso aktuala dala gaur egun. Eh? Eta besterik, gabe, bardoan emango duzu zu heli buru hau, simboliko <hazurra> <hazurra> Gaur ongo, ongi merezitako menaldi bat egin nahi diogu Euskal Herriaren adizkiden elkartiari, bere berreun da berrogeta marri urte ospatzen denean. Erakunde honen zorreran izan ziren jende guztiz ospetzu eta nabarmenak. Beste besteak beste, Xavier Maria Muni Beidiakez, Peña Floridako Kondia, Jose Maria Egia, Narrosko Marquesa eta Manuel Ignacio Altuna. Guztiek zuten ezaugarri eta helburu bat bera, Ilustrazio eta bikaintasuna maitatzarekin batera, gizartearen garapena bilatu zuten artearen eta zientziaren bitxartez. Gipuzkoako erakunde hau lehena izan zen Espainia guztian, bere ezaugarrietan eta bazkideak aintzindari izan ziren zentzu askotan, urrengo mendetan Europa astinduko zuten ideia berrien eta aldaketa sakonen mesulari. Bere sortze oinarrietan tinko irautia opa diogu adizkiden elkartiari, arrazoiaren argi izpies, izan dadin beti, gigusuaren aurrerakuntza sozial eta ekonomikoaren akilu, akulu, garai berri hauetan. Kultura Departamentua ongi jabetzen da ospakizun honen garrantziaz. Horregatik lagundu nahi izan diogu eskualerriaren adiskiden elkartiari, ondariaren hartapen, zar eta berrizkuratze ekintzen bitxartez. Kasu honetan, adiskiden elkartearekin lotura berezia duen ondarean. Besteak beste, Euskal Herriaren adiskiden elkartearen lehenakta liburua erostia, inzauste jaureiko ispiritu zainduaren kaperaren erretaulua zahar berritzia, eta dirulaguntza bat emotia askoitxiko udalari ispiritu zainduaren kaperan lanak egin ditan. Hala ere, ez ustekua, eta Marke Olano aldun nagusiak esan daben moduan, ez elkartuna izan zaigu edo elkartearen berreunda berrogeta berroge margarren urteurrenaren ospakizunetara. Urte nahi itxigenuen, kultura departamentuak erosita garrantzia ikaragarriko dukomentu bat, Euskal Herriaren Adiskiden Elkartearen lehenakta liburua. Balio, neurte zineko dokumentu hau, mila saspireon derirogeta lau, mila saspireon derirogeta magozgarren urteen bitartean izan zen idatzia. Eta bertan gordetzen da Elkartearen sortzea giria, sortzalien esku izenpeaz, baita ere Adiskiden Elkartearen lehen batzar nagusien naktak gordetzen dira, eta mila saspireon derirogeta bostetik, hasi eta mila saspireon derirogeta amalau bitarte, artean erabaki hartutako erabaki multzo handi bat. Elkarteak urteko batzarren artean hartutakoak. Liburuak lare da larogeta meretzi horri ditu eta bere konserbiazioa ere oso ona da ikusiko zuen moduan. Como todos ustedes saben, la Diputación Foral de Guipúzcoa, a través de sus centros de archivo, Archivo General de Guipúzcoa y Archivo Histórico de Protocolos, la Biblioteca Coldo Michelena, los Museos Navales, Zamalacárregui, el Centro de Interpretación de Ugarte, y Agorregui, y más recientemente a través de Gordalua, tienen como misión preservar, conservar, recuperar y enriquecer el patrimonio documental, bibliográfico y museístico de titularidad foral y, por ende, de Guipúzcoa. Todo ello para poderlo difundir a toda la ciudadanía y contribuir así a nuestra diversidad e identidad cultural. Es precisamente este ánimo al que responde nuestra política de adquisición, bien sea esta por la vía de las donaciones, los comodatos o por la compra. El objetivo es que entren a formar parte del dominio público materiales que bien completen los fondos ya existentes o que por las características del documento, libro o pieza en cuestión entendemos que merecen ser conservados y difundidos. La importancia tanto histórica como patrimonial de este libro ha hecho que, ante la imposibilidad de su adquisición por parte de la Vascongada y ante el riesgo de que pudiera quedar en manos privadas, lo cual podría dificultar su uso por las personas interesadas, la Dirección de Cultura tomara la decisión de adquirirlo una vez contrastada la autenticidad del mismo con expertos de la propia Real Sociedad Vascongada de los Amigos del País. Liburori y Garancia dokumentua Etara, y e pincendu. Basenik ere ezbaitzen ezagutzen. Liburu hau beresia eta bakarra da. Jasotzen dituelako alde batetik, abenduaren hogeta lauko eraketa akta, sortzalien eskusko sinadura eta alkartaren estatutuak bertan direla. Eta bestetik, lehenengo batzar orokorraren akta, baita ere sortzalien eskusko sinadurekin. Hoi ez gain, batzarren artean hartzen ziren erabakiak jasotzen dira elkarteko idazkariak idatzi Urte horietan olaso, munibe, semea eta anarroz. Liburu horrek elkartearen lehengo amar urtetako memoria erakusten do, bere historiako oparoenak eta garrantzitsuenak. Eta erakunde horren arrietaratu gabeko informazioa ere, informazio ugari ere eskaintzen digu. Elkarte horren antolaketa, proiektu eta funtzionamenduaren ingurukuak. Informazio horrek elkarte horren historia hobeto ezagutzeko aukera emongo digu, eta horrekin batera, baita gipuzkoako historiaren kontuan izan behar dela Euskal Herriaren adizkiden elkarteak izan zuen garrantzia. Estatu Espainiarren sortutako era horretan lehen elkartia izan baitzen. Eta gure herrialdeko garapen ekonomiko, sozial eta intelektualean betetako seregina oso garrantzitsua izan baitzen. Gaur egun, liburua foru aldundiko Gipuzkoako artxibo orokorrean gordetzen dugu. Digital esetuta dago eta laster Gipuzkoako foru aldundiaren web horrietan egongo da eskuragarria. Gainera, dudabarik, prestago diputazioa Euskal Herriaren adizkideen elkartearekin lan egiteko paregabeko dokumentu hau ikertzeko eta edatzeko. Ezkerrik asko, benetan zuzendari, bene-benetan guretzako pos ikeragarri izan da, zuen eskuetara hau etortzea eta ba, hori trebetasun hori eukitzea ba, erosteko, guk ez dauka xoxerik eta ondo etorrezaku. Ezkerrak nahi dizkio deman Gabriela Bibesi, eh? porque beak ipini du eundoko ilusioak gai honekin. Eta gero, esan behar dugu kapiakin. Hemen daude, hiru pertsona, eh? da, oizek aipatu behar ditut, Xavier Martiarena, Arena, Goizanea Izpurua eta Maite Fernandez, hiru hoiek, lehen urteko neguko izozdanak danak pasaituzte hemen kapian, gar, isil, isil, isilikan, lanean, Zergatik kapilla ezin soltatu, eta Peña garaikua da. Gutxi gora bera, mila berrogeita amaseikua. Eta pe, pentsatzen zan soltatu, eta donostira mango zutela, gordailura jura, eta primeran, ba ezin soltatu. Eta dena bertan egin beharretzen dute. Umedadea eziak ikeragarria dago. Eta kero ja, ba, kon, ba jarri da, ermitea hori, eta gainera gertatu da, retabloa restauratzeakoan, ba, Peña Florian, erretratua agertu da. Orduan, oain ikusiko dugu, Peña Floridan argazki, ba, argazkia ez, erretrato bat, retabloan da ona, e, iteakoan, eta balorean jarri danaz, danezkero, ba, ikusiko dugu zute, asko da, hola. Orduan, ba, hoiek endu berdia, egin dezuten landan, lan dan dana, ailperriko izango da. Horregatik, ba, bihotz bihotzez, danagatik, eskerrik asko Euskal Herriko adizkien elkarteak eta ez gure eskerrak ematen dira hola aurten egin dugun serigrafi honekin eh, eta serigrafian ba ateak eh, gure hor agertzen <guritari katu -tara> da nahi